Maria Romero Laspiurrek aukeratu du abesti hau, gaur osteguna delako, eta arteaz, modaz eta teknologiaz hitz egiten dugulako ordu honetan. Gaur jabetu gara, ez dakit entzulea dagoeneko jabetu den, antza denez Mariak egiten du astero aldatzen du kontestua, ez? Modalitatea. Bueno, modalidadea, bai. Artea, moda eta teknologia da bere gaia, ez? Aste batean saiatzen da, artea hitz egiten, urrengoan modaz, urrengoan teknologiaz, urrengoan igual hiru ez batera, gero artea, gero berriz moda, eta aste honetan tokatzen da moda. Bai, hori da. Bueno, azkenean hirurak pixka lotuta dauz. Hori da, baina nahiko bateratuta dago gaurko gaia, ez? Nahiko hiruak ezkontzen dira. Hori da, hiruren batura, ez? Azken finean, estampatu edo estampazioaren artea hiru gauzak batzen ditu, ez? Artea, diseinua eta teknologia. Eta, baina bai, igual gehiago zentratu nahi pixkat modan esparruan estampatuek duten presentzia eta garrantziari buruz, hitz egiten. Hori da, zezuke azpimarratzen duzu estampazioa garrantzi handiko zerbait dela. Bai, nik uste moda barruan, garrantzi asko dakan esparrua edo gai badala, estanpatuen gaia edo esparru hau. Azken finean, marka bakoitzak daka beran estanpatu ikonikoa, eta denok erabiltzen dugu egunero estanpaturen bat gure janskeran. Ja, zuetorri zara adibidez, marradun jartxe batekin. Bai, marra urdin txuri, marinero zamarrak, ez? Eta hori ere estampatua da, eta esan diguzu, tatuaje bat ere estampatu bat izan daiteke. Hori da, azkenian azalean eramaten dugu zen estampatuak dira, ez? Tatuaje, bai. Beraz, estampatu bat zer da? Teknika bat edo zer da? Estampatu bat da, marrazki bat eramanda tela batera edo azalera batera. Ez da bakarrik modan aplikatzen den zerbait, baizik eta adibidez interiorismoan bebai aplikatzen da paparetetako papelak diseinatzeko orduan, edo izaren estampatuak, ez? Adibidez. Eta nik uste dut, estampatuak azkenean itzen dagoena da gehiago jantzi, ez? Edo jantzia gehiago, pertsonalidade gehiago ematen dio jantziari, edo etxeari. Eta nik uste dut bakoitzak bebai estampatu edo tipo bat eramaten dagoela beti, ez? Bueno, ez dakitzuek eramaten da zuen eguneroko Nik esan ganuke, fijatu naiz egun hauetan gehiago, eta asko dauzkadala loreak. Asko dauzkat, nire armairuan, edo ez dakit, izan daiteke boligrafo batean ere, bai, edo zapi batean, edo gustatzen zaizkit loreak. Edo belarritakoetan, Nik ez dinez planteatu, baina konturatzen ez dutela estampaturik erabiltzen, azalekoak kenduta. Ez dakit zuk zuzendu, Estampatuak, beti dauz hiru motatakoa moduan, ez? Lehengoak izaten dira, estampatu oloberrak direla, en plan, tela guztian errepikatzen den marrazki bat. Olober inglesez, ez? Guztian zehar esan. Hori, all over print deitzen da, baina... Ova. Bueno, ova. Ulertzeko, olober gureta. Bai, olober. Gero dauz posizionalak, dia adibidez asenzioko dakana gaur, ez? Daukala letra duen kamiseta hori da, bai, hori bebai estampatu dituzte letrak hemen. Hori da. Eta gero ariekin sortzen diren estampatuak. Ariekin? Bordatuak. Hori, edo bordaduak, edo marra hauek adibidez. Hau estampatua sortzen da ari desberdinak kombinatuz, ez? Ara, bale. Baita beste teknika asko erabili zuen, zuluak eginez, bueno. Eta hori ere izango litzateke hirugarren taldekoa? Bai, bueno, hori da, jolasten da teksturekin eta konstrukzioaren, telaren konstrukzioarekin adibidez, erropara aplikauta. Eta hau aspalditik erabiltzen den zerbait da? Bai, nik uste dut erropa sortu zenetikan estampatuak bertan egon dirala. Eta erropa baino lehen egiten ziren, ez dakit, margolan eta, erropa, ez dakit zeri deitzen diagun erropa sortzea.
Zan nahi dut, baina aintzinako garaietan eta margolanetan hor kontsideratzen da estampazioa zegoela? Ba, nik uste dut erroman ja mosaikoetan dana igartzen dela, ez? Erropak daramatela, bueno, apaindura batzuk, edo azkenian apaindurak dira. Erropetan sortzen dira zen apaindurak bebai estampatuak dira. Hori bordatuak. Liso den edo zerri, ez? Ez hartzen zaion. Zerbait. Adibidez, paretetan, ez? Zelan da paretetako mitiko... Bai, enpapelatua, ez? Bai, baina ez, hori, tipo, dirala tipo... Gotelea. Gotelea. Gotelea bai estampatua da. Gotelea berez diseinu bat da? Claro. Ez que en si, da dropin edo, bueno... Bai. Baina gotelea... Nire ignorantearen galdera. Gotelea da, zu apoiatzen bazea geho pintxatzen dizun hori? Hori da. A ber, pintxatu. Gotelea da, segun ze gotele, segun ze gotele, frenadan faiatze bazu, eta kopetakin jotze bazea, odola da. Bai. Baina ongo dia baita ere gotele, ez, zuk esan dezu bakarrik? Bai, batzuk adibidez papela dia. Gotele papela da. Osa, ez da pega hoitzen dan zerbait da. Ez da paretan jarraian botatzen den teksturita edo. Pintura hola botata ere gotele konsideratzen da? Ez, nik uste masa egon behar dela. Egon behar da hor... Bueno, ez dakit teknika hori. Berez, gotele tipikoa egiten zan danbolin batekin. Bai? Nik uste baietz. Bueno, sensio kira da. Zuek eten ikusi inoiz, eske oso seri kutrea da, ni naiz batere arroz sentitzen, baino Manolo y Benito, Manolo y compañía. No, hauria asteriz, bakatu. Bai, baino antzeko zerbait izan. Manolo Jumilla Pandero eta Benito Lopera Perrote. O sea, bi fenomeno... Hori zan, ez? Bai. Hoi zan tipo que sabes un introductor del gotelé en este país esatezun beak. O sea, hola esatezun. Ez, Benito. Eta hor serian ikusten zala, eta zan makina bat, o sea, bueno, igual nik flipatu. Botatzen zuten, bai, nik uste dela zemento edo masilla bat, botatzen dutela holan zipristinak itxen, eta paretan kontra. Baina giratuz bezala nik. O asmatin, 360? Ez, horizontalean. Bueno, horizontalean. Maria, nork esango zizun zuri? Artea, diseinua, moda eta teknologia eta goteleaz hitz egitera baituko zenuela. Danak daka bai ez, sormena eta garai batean tendentzia modura edo gotele izango zen lo más. Es que orain ikusezu gotelea eta da como dirudi bazarra, ez da gize. Gotelea da, iruditzen zait arrisku kontua. Neri. Baina Etxarri asko jotze zaparetan kontra. Esan dugu oso baldarra naiz, baina. Esan dugu gotele motak daudela. Nik dakit, nahizeba baten etxean da, gotelea, hoi da arrisku... Hori da, arrizko pareta bat, ez? Arrizko pareta bat. Baude batzuk besoakin arramazken izkio edo, odoletan utzi zuela. Niko lako istripurik izan dete. Nik be bai, txikitan bai. Geo, timbrea jotze dugu eta guaz. Bueno, eta hau esan dugu. Eta espazia jotzen buzeite izabez. Niko irakurri eta txarrin esaldian arrate. Oin, zuri erasiko nahiz esaten. Esan dugu, estampazioa zari gara, eta ez dela bakarrik modan erabiltzen, ez? Hainbat esparrutan ere erabiltzen baita. Eta beti, helburua da janztea. Bai, hori da, janztea, apaintzea, ez? Eta pertsonalki, pertsonalia ematen dio beti estampatu batek, gauza bateri. Eta nik uste dut modame bai oso garantzia handikoa izan dela beti estampatuaren mundu hau. Marka askoren ikonua beraien estampatuak dira. Adibidez, Liberty, Londreseko tela marka, ez dakit ezagutzen duzuen. Ometako erropak. Lora txikizko erropa horiek. Bai. Horiek dira Libertyk diseinatzen dituan estampatuak eta horiek izan dira superikonikoak, bueno, urte askotan zehar. Beraien ikonua da lora. Eta dia lora desberdinak, normalian estampatu txikiak izaten dira loreenak, eta oso famatuak izan dira mundu guztian zehar. Gero adibidez, Missoni. Missonik sortzen ditu estampatuak, ariak nasten, ez? Eta, beraien estampatu famatua da zigzag formako marrak.
eta beti errepikatzen da beraien, temporada guztietan. Zigilua da, bezala. Bai. Beti iten dute zigzaga? Bai, nik uste dut errepikatzen den zerbait dela. Koloriak aldatzen juten dira eta igual zigzag mota bebai aldatzen juten da, baina beti... Hemen kuadroak. Bai, batzutan igual kuadroa sartzen dituzte edo, baina, beraien ikonua edo, izaten da, estampatu hori. Nola etorrian etxarri gaur errat, Da hor... A ver, atentzioa ematen dit, demora guztian zigzagak itea. Bai, baina, esan du ez, zure izaeraren parte den zerbait da, eta antza denez, horiek dira, haiek diseinatutako, aterako da. Diseinuak. Zertaz ari gara, estampazioak, jo, Bai, beraien estampatu ikonikoa da. Estampatuak. Hori da, zuk ikusten malin badozu zigzag hori, badakitzu hori misoniren zerbait dela. Eta adibidez, holan estampatu posizionaletara, junez, adibidez, lora bat, esaten balin badezuet, ze marka datorkizu burura? Lore bat. Estampatuekin? Maria Romero lora bat. Loreak mendian. Loreak mendiaren kamiseta hori ikonua izan zan, 2000 urtean, ez? 2000 eta... Hori izan zen ikono bat, eta azkenean zuk ikusten zenun lora, eta bazekizun Loreak mendiaren kamiseta bazala. Gainean ikuste furgonetismoan ere pegatina bezala edatu zala, eta kamiseta zara juntzan. Hori zen ardilatxaren antzeko zerbait, ez? Ardilatxa zen euskalduna naiz, eta arronago bat. Badakizu ardilatxa nun asmatu zuten? Tolosan. Bai. Eta Loreak mendianeko lorea bai izan zela ere, ez? Nola baita... Loreak mendianek jarraitzen du? Bai, baina guztiz aldatu du bere... Bai, marka aldatzen juninda, eta, azkenian nik uste dut hori galdu indala, galdu inda edo alde batera utzi zutela, eta hori izan zen azkenian marka sortu zu, zeban ikonua edo kamiseta, lehenengo kamiseta hori izan zen, eta hortikan aurrera sortu da marka moduan Loreak mendian. Lore soiaren diseinua ja ez dut erabiltzen, ez da? Oin ez dut erabiltzen, ez. Igual, edizio vintage bat ola, ez da izen bagarren urte urrenearekin edo ateako dute, ez? Nik uste dut aterako dela. Zera, ikusten ez olako sudadera bat, ez? Diseinu original arekin. Zenbat urte ditu. Bai, baino, xarma duka. Punto badaka. Bueltauko da, nik uste dut aterako dutela. Maria, ekarri dizkiguzu, zuk badituzu hitz eta pertsonaia batzuk gordeta ez dizkiguzu esan nahi izan, baina baita hots edo musika batzuk ere, eta orain egin dugun jolasa errepikatuko dugu. Alegia guk musika bat edo hots bat entzun, eta burura datorkigun irudia estampatua edo ausartzen bagara marka ere, botako dugu, ez? Bai, nik uste dut interesgarria izan dela, aber joku hau. Ia, zer datorkigun. Zer da, etxarri benga lagundu. Hau da Sex Pistols, eta niri datorkit, karratu, punkiek erabiltzen zituzten karratu eskozesak? Mariak baiet esaten du. Bai, guztiz. Ez que nerin Sex Pistol dia estampatu hori. Bai? Buah, ze makinak. Ez que azkenian lotzen dozuz gauza batzuk bakarri soinuen gaitxik. Ja, egia, zuke demagun, inauteritan oraindik erabiltzen den mozorro bat da. Punkiz joatearena, ez? Eta zu joate malduan zara punkiz, normalean, edo batzutan, bai jotzen duzula galtza hoietara, galtza gorri... Larruzko jaka edo lako zara, baina galtzetan estampatu hori. Baina galtza gorri bai laukidun horretara, ez? Punkiarekin betiz lotu da beti estampatu hori, ez? Hori, alare, momenturen batean, sasi punkiare izan zen, ez? Alegia, jazkera mainstreameagoan ere, egontzen kuadro eta galtza mota hori. Eta inkluso pijoterismo puntu batean, bai. Inditexek beti hartu izan du palestinoa bezala. Bueno, eta de Ramonesen kamiseta hori Inditexek bueltak jarri zuen mundutik. Eta Nirvana, eta bai. Azkenean estampatuak, hortik handa bizt. Bai, palestinoan egontzen gogoratu nahi estampatu oso bere izgarri badala. Bai. Ja, bere ganatu zuen Inditexek hori ere. Bueno, Inditex esan dut, baina ez dakit Inditex esan txantzea. Urrengoa. Venga, urrengoarekin guaz. Hau askoz lasaiagoa. Guztiz ez berdina.
pakea. Aize ondo, ja. Freskito. Txarri, pakea, pixkatu. Buah, baina... Entzule gaiko dia flipatzen. Bueno, honek ze kartzen ditu burura. Aletak. Ja, baina hori ez estampatu bat. Edo irudi bat. Raia bitxi. Ez que nik uste dut, soinu honekin ideia asko sortu aljatu zela, ez? Igual, ondartzan... Raia ez, kuadro bitxi esaten. Vale, ondartzak eta palmerak eta horrela. Bueno, sombrillak, marrak, ez? Marradun sombrillak, marradun kamiseta, lala, estampatutako bikiniak, lorak, azkenean nik uste dut itxasoak, ez? Hawaianoa, bebai, ez dela. Itxasarekin lotutako irudiak dira, bai, baina, ja, eta horiek ere estampatuak dira. Wow! Esnatu da, ni bezala hori. Esnatu da, batean, igerian hasi da. Azkenean, sortzen dozunean estampatu bat, edo marrazki bat, edo, bueno, holako zerbait, beti dakazu puntu moduan, ez, inspirazio hauek, ba, itxasoa, edo mendia, edo, ez dakit, Sex Pistolak. Ez? Ba, horrekin hori abia puntutzat hartuta, beti sortzen dira ideia berriak. Eta nik uste dut itxasoak ematen ditxula aukera pila bat. Baina gero antzekotasuna ere badaukatenak era berean, ez, haien artean. Hirugarren hau, jarri, eta hau bai niri pertsonalki erresa egin zait. Ea zuei. ¡Ole! Orilla el Guadalquivir. Le tengo cero. Home, hau da, gorria eta mota txurikin. Bueno, da alderantziz, mota txuri gorri. Bueno, edo... Edo zin mota. Gorriak, edo urdinak, edo berdeak, edo ez, baina, ba. Motazko estampatua, ez? Bai. Bai, dudarik gabe. Porque se cita con otro la mujer que yo más quiero. Porque se cita con otro la mujer que yo más quiero. ¡Aura! Lauroba, nuntzaude! Ai, oso ondo, bai. Erreza zan, azkenian ez hain zaila izan, ez? Venga, zailago bat jarriko diguzu bukatzeko. Eta gero elkarrizketa daukagu. Beraz, azken hitz bat jarri guzu zaila, eta joango gara euskal diseinatzaileak, edo estampazioa lantzen duten euskal diseinatzaile bat ezagutzera. Vale, a ver. Hitz batekin? Hitz bat. Bai, hitz bat. Bueno, esango betzuet pertsonai bat. Picasso. Ze atorkizue burura. Zure marrak. Bai, Marinela. Bai, da. Jainor gehiago bere personajean. Ona zea, Txai. Oso ondo, oso ondo. Egin degulen ariketa, eta besterantzun batzuk eman ditut. Baina eginda zenuten. Txarrik, bai. Egin du prueba, baina orain, beste gauza batzuk etorrez ezkit burura. Ja, eta beste, ona zea, bai, oso ondo. Esan dit, kubismoa. Ez que beste gauza batetan egin zan, eneon... Ez, baina neri ere, barkatu baina, neri Picasso etortzen zait, ja, egia da bera, ez? Bera pertsona. Bai, pertsona moduan. Egia da, Maria etorri eta bere estampatu horrek sugeritzen dula, sortzen dula. Lehenengo gauza etorri zait, bere buru soia, etorri zago estampa... Horre estampatzeko erresa dauka, ez? Berago, gauzak estampatzeko. Ai, bueno... hori, guazen. Euskal Herrira begira jarrita, Euskal Herrian badaude estampatuak diseinatzen dituzten artistak. Hori da, bai. Ezain urruti, itxugu artistak, hain zuzen ere, esparru honetan espezializatuta dauzenak, eta estampatu oso politxak egiten dituztenak. Eta horietako bat da Malen Agirre. Hori da, berak oialetan eta gainazaletan diseinatzen ditu estampatuak, eta telefonaren bestaldean dugu. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera, Malen. Kaixo, arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon. Bueno, zu ekarri zaitugu hori estampazioa hitz egitera, baina betidanik izan omen duzu lotura artearekin eta estetikarekin. Hori da, bai. Bueno, txiki-txikitatik azkenean, bai, nire aita eta aman aldetik eta ere jaso dut artealdeko grin hori, ez? Azkenean biek beti pintatu izan dute,
aitak adibidez ere, muebliak eta beak iten zituen, eta, bueno, txikitatik hori guztia gertu izutzen duten, eta, ja naturalki atatzen zitzaidan oso txikitatik. Eta beti ekidez, pinturaren bat edo eskutan, eta beti, kolore zinguratuta. Eta zure lanetan gaur egun, ikusi ditzakegu, ostoak, loreak, eta natura oso presente, eta frutak ere bai ez? Natura oso presente duzu zure lanean. Bai, oso. Eta nik uste bai dela, bai atorrela hori nire haurtzaroti baita ere. Azkenean, ni txikita mendian bizi izan du naiz urte asko, eta nik uste nahi gabe hori dena sartu zaitela barrura, eta gero estetiko kere, azkenean motibo horiek hartu, kirton kariño hartu nien, bai lorei, bai txoriei, eta azkenean joko asko ematen zian, estampatutan, gauza ezberdinak sortzeko, eta orduan nik uste eroso sentitzen naizela motibo horiekin, eta horrekin nabil, bai. Bai, gainera kolore oso... dana oso koloretsua ez, oso bizia. Eta, Mali, konta pixka da berzelan bukatu zenun estampatuak diseinatzen, ez? Zein izan zen prozesua, ze ikasi zenun, Beira, nik arte derrakin nun lehioan, eta gehien bat zentratu nintzen, pintura eta grabatu arlotan. Pintura, hori, betian nik egin azkenean, nire lana konturatu naiz koloriak agintzen dudan nire lanean. Motiboa baino gehiago kolorea dela garrantzitsu. Eta hori pinturan murgildu nintzen desente, eta grabatua oso mundu ezaguna zen ez nire eta, grabatuakin ere probatukin nintzen, eta oso guztabili nintzen. Gero kalera bukatuta, enekin ondi jo, eta moda mundua ere beti asko gustatuta intzait, eta Valentziaga Museoan inun kurso bat, ilustrazio eta moda ingurukoa, eta hor irakasdeukinun Gabriela Muñagorri, baitare diseinatzailea da, estampatu diseinatzailea, eta berak erakutsi zen pixkat, estampatu digitalan mundu hau. Eta digitalizazio honek ematen zituen aukera ezberdinak, eta pixkat hasi nintzen osaltzeatzen, eta gerora Inedin Bilbo ningun formakuntza pixkat serioagoa estampatu digitalan inguruan, eta ordutikan horrela nabil. Aurrera eta ertzea, eta... Malen, esan digu Mariak, hainbat, estampatzeko mota dagoela, ez? Zuk zein da lantzen duzun mota, eta nola egiten duzu lan, nola da zure lan prozesua? Bai, hori da, bale. Bera, nik iten dut dena lehenengo eskuz. Nik eskuz pintatzen dut motibo bakoitza, motiboa esaten dut, baina askotan estampatu abstraktuak ere egiten ditut. Baina, beti lehenengo eskuz hasten naiziten, eta gero hori dutena da irudi bakoitza digitalizatu, ordenadorea pasa. Gero ordenadorean pixkat retokatzen ditut, irudiak, eta estampatutakoan azkenean garrantzitsuena da errepikapen bat egon berdu, gero estampatzea bialtzekoan muzketarik egon ez dadin. Orduan, raporra egiten dut, errepikapen hori, eta bialtzen dut estampatzea. Nire kasuan nola egiten duten, bai dekoraziorako eta baita modarako ere, kasu batutan peletan estampatzen da, eta bestetan paperean. Orduan, enpresa ezberdina daude, eta bertara bialtzen dut, eta hola xe. Neko prozesu luzea izaten da, baina, politare bai azkenean. Eta zuk esan dugu, natura oso presente dagoen zerbait dela, zure lanan, naiz eta abstraktua ere lantzen duzun, zure erreferenteak edo zein dira, edo zerk inspiratzen zaitu? Bera, galdera hori azkenean askotan indiat eta ez dakit erantzun bakar bat ematen, ze nik uste egunero inspirazio iturri desberdin badakatela. Egia da, segun zer garaitan nahon eta segun zelan eskatzen diaten, horren arabera, zentratzen naizela gauzatutan gehiago, ez? Baina nik uste orokorrean naturak asko inspiratzen naula, naturako koloreak, formek, gero baitare arkitektura oso inspiratzen iruditzen zait. Dekorazio munduan nahi pia gustatzen zait, orduan, dekorazio revista piat ikuste ditut baitare, ilustratzaile pila bat azkat, azkenean gaur egunera Instagrama atope erabiltzen dugu guztiak, eta nik uste hortikana ere inspirazio pilat jasotzen dutela, pixka denetik egia esan, bai. Edo konversazio bat, edo eske mila gauza daude, bai.
Ikasten duzu ere gauza detaile txikienari ere heltzen, ez? Inspirazio izan dadin. Maria? Hori da, bai. Bai, Malen, eta ontzen, justo indela urte bat ama izan zarela, eta hori da, bai. Ama izateak bai, aldatu detzu, inspirazio berriak ekarri dizkizu, pila bat. Nik niretzako kriston sorpresa izan da, ze egia da, karrera bukatuta gero blokeo nahiko handia eukinula. Enekin nondik jo, enekin ez dakit. Ataskatuta geratu nintzen, eta hori azkenian artista atentzak ezon frustrazioa, ze atean nahi dezu zerbait ezakazuna edo zaizuna ateatzen, eta orduan junitzen bidaiatzea kanpoa desente, eta bueltan handi blokeo horrekin jarraitzen nuen, lantxo bat ziten ibili nintzen, enkarguak eta azkenean beti ukiztelako, baina ama izate honek nik uste aurdunaldian denbora askartunan eretzako, lasai egoteko, eta oen txiki eukidetela, nik uste hain hortara egon naizela, bai ez dakit nola, baina idea pila etorri berriak, motivazio pila badakat, ideoia horiek aurrera emateko, eta bai, adibidez bain, nik iten delana bezero pribatuentzat, dekoratzaientzat, eta orain atean nahi izateatzen nire marka propioa. Eta pixkat askatu naiz, adibidez zerazko pañueloak iten hasi naiz, kuaderno linea bat ere atean nahi dez, pixkat denetik, baina igual beti buruanetik izan ditzen ideak, baina inoiz ez ditutela gauzatu, eta orain ama izan naizela, ez dakit, zergatik, baina bai, egia esan proiektu desberdin askotan nahi naiz apuntatzen eta gustuan nabil, bai. Malen, nun jarraitu izango dugu zure ibilbide propio hori? Instagramen seguru, ez? Instagramen seguru, bai. Web horriak inabil, baina oso utzita dakat eta azkenean lan desente da eta web baiteko pendiente nabil. Baina bitartean, jende normalean, Instagramen, nire emaila eta Instagramen bertan azaltzen da, eta normalean edo mezu pribatuz edo emailez kontaktatu ezakezuen erekin, eta orain gozola. Zure marka zure izan abizenak dira, Malen Agirre. Bai, orain goz Malen bakarrik. Orain goz Malen, ados. Bai, Malen bakarrik, bai. Zure sozialeko okerrez banago Malen Agirre. Bai, Malen Agirre izan abizena jarri nun, hori da, gero logo atatzen Malen bakarrik, baina Instagramen jarraitzeko eta pixka saltziatzeko Malen Agirre, ugabe Agirre. Jarraituko zaitugu eta ea entzulek ere jarraitzen zaituzten, eta zorte hon, bide berri, txikiarekin eta sormenean. Dena berria, atope, hori da, bai. Eskerrik asko, Malen. Hori da, eskerrik asko. Agur. Eta Maria, zuri ere datorren astera arte, agurtuko zaitugu datorren astean, zer tokatzen da teknologia? Ez. Artea, ez? Arreko astean egin genuen 3D imprimagailuak eta beraz, artea tokatzen da, zer ekarriko digun Mariak burua uste desente. Oinaztiko nahi pentsatzen, horrengo arterako zer. Bai, artea, teknologia, ez dakigu. Osan da, ikusiko dugu esango diguzu, seguro interesgarria izango dela, eskerrik asko. Espero dut. Eta zain duzu ere bai, Agur.